bat eskuan, urrutira iesi doa olatu gainean, bere izarra aurkitu. Apa, kaixo, eguerdion. Ongi etorri guzti. Ongi etorri danoi, herri txiki infernu handi saio berri batera. Ba, sozio, ze moduz? Zuaiz, dugu hemen. Bueno, gu bixon kasuan egarfi, pentsau dugu igual hobeto izango dela txerri txiki txoixo handi. Ja, bueno, fuera bromak. Pixkat ikusitza ekitaldixan nundi norakoa izango zen, eta ze jente datorren ital, titulo desberdinen batzuk ero bueltaka ibili ginen buruan. Eta, bueno, zela komentatzen zinon zuk hasieran igual... Bai, burua igueltak emoten pentsau ginuan izan zeikiela, igual hasi txiki zuaitza handi, ez? Ikusitza hasi txiki batetik, adibidez, obat bezalako zuaitza handi bat irten aldala. Eta, bueno, beste gutxin batzuk ere bai, baina azkenean erabaki ginuan igual ikusitza danka-dankak daukan funtsa eta ze gauza itxe dituan, igual elkarte txiki proiektu handi. Endankendak ere elkarte txiki bada, eta ze proiektu handi eta ze historizen dituan, esanguratsua da. Proiektu pila bat inditu, suposatzen hemen garenetatik asko egonda gare Senegalen, beste asko egongo zaete, eta beste batzuk badakizu ze proiektu mota garatu dituan endankendankek, emakumiekin kooperatiban elkarlana, aurrentako ikastola eraiki, arrantzalien dako muegia, proiektu oso esanguratsuak inditu elkarte txiki bat izan da, ez? Bai, hori da, eta ongi etorri, elkarte txiki proiektu handi zaio honetara, eta bai, danon dako ezaguna, baina i Senegalen egon da, o... Esan doten moduan, bai, egon da nao, eta ibe, bai, uste joat. Bai. Eta, oso gustorako esperientzia bat izen zen, eta penatxua igual daukat honekin, hizkuntzakin. Baina, gero aurreratxoa igual joku bat ingo igual hizkuntzan asuntuakin eta hitzekin eta... Hori da, hemen badakigu badagoela jendia... Poliglota. Laizter. Poliglota. Ez, baina, laizter jutekoa diela, bestatzuk aurrera, orduan hizkuntza hitz batzuk botatzen jungo ga, baina zuk oroitzapenik ero zure bidaiana ero gurekin partekatzeko ero, bai, ero? Oroitzapenak generalian ikustotan emoan oso onak, baina hasi bidaia oso ondo ez ginuan hasi. Heldu ginen aeroportura, eta gure maletak, nun baitzen da karrera junbiarrian, agertu ziren beste nun baitzen. Orduan lehenengo flash hori nahiko negatiboa izan da, gero egun batzu barruia rekuperau ginu zen maletak, eta rekuperazio hori, izen zen gero beste esperientzia mota bat emoz oskuna, eta oso positiba. Mamadukin junbiarri izan ginen tasi baten berriro aeroportura, han zela baiz bat ematekin komunikau, maletan une olek ezien begiratu, gero tangana baten sartu ginen, tangana burrukakua ez, tangana txabolia, kafe de puchero eta tortilla bokaioa jatera, eta esperientzia negatibo... Kafe tuba. Eta ara ginoan esperientzia negatibo batetik, igual zehose positiboa, ez? Maletak lortu zozkuna, jokon lehenengo hitzak Senegaldar, ez? Eta, ondo, ibe ondago. Bai, jaztuta ze urten da junginan, eta oroitzapen pilo bat, danakonak, eta ni akoratzen naiz baitxa, hori tortilla bokai hori jumbokin, jumbo erabiltzen dan hori hemen abe kremero ditzen jaune olako gauzantzerako bat, eta baitxak horatzen naiz kinkili hartzen ginuan olako infusino oso goxua, eta anekdotak pilo bat. Berriro juteko moan. Ez horretara etorri. Oinzoia azten nahi pixkatxo bat asixa sartzeko. Eta, gaurko helburua izango da, ikusten duzuen moduan, biziposa, ez dakitanok ezautzen duzuen biziposa. Biziposa da berez, Euskal Herri mailako elkarte txikixak batzen dituen beste elkarte handixau bat. Orduan, biziposan barruan, 30 elkarte txiki dare, horren artian, dank dago baitxa, eta orduan, oindala 2 urte, inzituen 10 bideoklip sortu elkarte bakoitzan funtsa erakusten daenak. Joan zan urtean beste 10, eta oin dabe 3. takada bat, eta hor, endanken bideoklipa agertzen da. Hori da.
Bideoklip horretarako saiatu ginean aktore pixka famosuak eta topatzen, baina danak egun horretan okupauta. Bai, Brad Pitt eta honek eta ezin zeben. Komentau zozkuen, ez. Aitziger Garmendia be ezin zeben. Mikel Askurainekin saiatu ginean, baina... Orduan, ikusiko zuen, baten bat igual ezautuko zuen. Baina, ikusiko... Aktorazos. Ez dut uste Hollywooden olako talento pila aurkitzeik dagoen, ikusiko zuen. Eta, ze kulturan asuntua, eta, ez da, danken eta da pixkat Euskal Herri eta Senegalen arteko kultura, zela esaten da. Asketa, fusiño, ero... Bai, eta elkartruke, edo elkarrezagutza, ero, horretan, ez, diardute, eta, ze komentau biak ginuan. Musikak adibidez, hori da. Kultura esparru asko batzen dituan aspektua da. Hori da. Orduan gaur hemen Senegaleko kulturan erakusle gisa dauku artista bat. Ikusten dozu hemen Dana Prest, eta gurekin Trapagan bizidan Nicolas Sarr dauku Prest abestitxo batzuk abesteko. Ikusten dute, Sererrez abestuko itxupare bat abesti. Bai, beste bat euskeraz. Eta, esan behar bai, gero Nicolasek gero txugu ikusiko un bideoan hitzetako batzuk abesterako bera jarri da bela hotza, eta ikusiko zuezela oso polifasetikoa da, artista hutsa. Hori da. Beste igabelako Nicolas. Mesedez, txalo bat, animatzeko. Kaixo. Antes de todo, pues muchas gracias a Danka y Bisiposa también de contar conmigo, y muchas gracias a todos vosotros también que estáis aquí. Y vamos, la primera canción se llama Satifa. Es una canción en Serer, en mi idioma, nuestro idioma, yo y Mamadou, que Satifa quiere decir mi pueblo. Hola, oh, la la. Ibindes, otimes, puhim te moya. Longest, okoles, puhim te moya. Sates, fochosanes, puhim te moya. Okores, baronya pa feltin, me ibasate feltin. Tubarukina tata hoichi me hatona minagi eta kina abba menoreta que no fia que na hiwana satifa e barari fam kumpa
nagi etakina apa minorita que no fia. La personnalité d'un homme ne réside que dans la valeur de sa culture. La personnalité d'un homme ne réside que dans la valeur de sa culture. Kon bawejit me hatona bo me jofa moyano wejit kim me hatuma bo me jofa moyana ijom okur mama na inwanta fula fafaida nagata la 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 ebanu moi fasate fa la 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 ebanu moi fasate fa la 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 me banu moi fasati fa. Gracias. Pues nada, y aquí estamos. A ver si hacemos algo en euskera. Ya que estamos en Vergara y aquí ya todo el mundo habla euskera, estoy aprendiendo, pero estoy en el camino. Danke, danke. Danke, danke, sí. ¿Cómo se dice danke, danke? Poliki, poliki. Eso es. Zenbat aldiz marrastuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko izordua. Egunak hobeak baitira zuekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat azeko duran denbora. Zenbat aldiz asmastuko nuke zurekin egoteko aixaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure historioa. Egunak hobeak baitira zuekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak bezarkatuz gure harimak. Ta amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaigunak. Egunak hobeak baitira zuekin batera. Zuekin batera. Zenbat aldiz ospastuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiraden olgauku ba. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitudala. Egunak hobeak baitira zuekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak bezarkatuz gure harimak. Ta amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zuekin batera.
zurekin batera. Gracias. Pues nada, por último, un himno que me gusta mucho cantar y creo que algunos que han estado en Senegal lo conocen, el Fatou Yo. Fatou Yo, ay. Fatou Yo, si ya la lo. Fatou Yo, si ya la lo. Manos. Fatou Yo, si ya la lo. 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 Fatou Fatou Clémence, oui yo, Fatou Yo, si ya la lo. Fatou Yo, si ya la lo, oh, yo, Fatou Yo, si ya la lo. Fatou Fatou Clémence, oui yo, Fatou Yo, si ya la lo. Vamos. Butumbele, butumbele. Butumbele, butumbele. Butumbele, butumbele. Aduna, potundala. Kuchina, josamoromna. Abu Maisa, Abu Maisa. Abu Maisa, sono Senegal. Fatou Yo, si ya la lo. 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 Butumbele, butumbele. Butumbele, butumbele. Butumbele, butumbele. Aduna, potundala. Kushina, josamoromnan. Abu Maisa, Abu Maisa. Abu Maisa, sono Senegal. Muchas gracias. Gracias, Naka. Gracias a vosotros también. Eskerrik asko. Hola, nacimos. Zela dan musikian asuntua, bidaiatzia erate hotzu. Nerekin egon zina bintzat honekin denporia otagit joan, Fatou Yo, Fatou Yo. Qué recuerdos con el Fatou Yo. Yo con Yal. Nikola. Bueno, komentatzen joan, kultura, elkarteratzen, asketa, fusioa eta Senegal, Euskadi. Hombre, udaletxeko jendia ikusi dut, bai? Bai. Nik uste dut ordua laia gertatzen jutia un hermanamiento, ero olako zenidetzea, egon gabegira eta euskeraz ez dakizera. Ez dakigu ondo esan da dagoen edo, baina... Zubi hori txak, azkeneko ladrilloak eta pum. Beste herri batzutan egoten da kartela, hau herria ez dakizenekin zenidetuta, bueno, tiramos la piedra. Hori da. Tiramos la piedra. Eta bueno, Elekzinoa datoz, ez? Bueno, kulturan gainean garela berbetan, komentatzia Euskal Herrixan, zer esan aldou, ez? Kultura aldetik, potente gabiz. Hombre, justo ya, hasi gala bakarrik indarra erabiltzetik, ezi arrixa, txilak, sokatira, beste gauza batzutan behar, nik uste dut, abilezi hartzen. Hori, superau da hori indarrea asunto hori eta pixkat buruakin bagabiz, ezta? Bagabiz... Idazlia, olerkilarixa. Hori da. Eta oine olerkilarixa aipatzen dozula... Bergaran be adibide gisa, badauku adibide garbixak, ez lehen komentu dugu moduan, biziposa
elkarte handi bat, elkarte txikipila bat, eta, bueno, Bergarako neska batek. Aroa Elortza. Bera gaur ez dago hemen, baina, bueno, jarri zotzan hitzak, bueno, sortu zean beran egunean poema bat, Biziposako elkarte txikixen detailetsuak esplikatzen da bena, eta Biziposako hainbeste gustau jakuen. Hori da, asko gustau jakuen, da bideoklip itxura emondotze. Orduan gaur honen aurretik, adibidetxo hori, bide muntai hori ikusiko, beran ahotza ofen entzuten da, eta bueno, ikusiko zuezela pixkatxoa detailera juten basate da, elkarte bakoitzan funtsa esplikatzen dau beran olerkixak. Orduan hori da, kultura senegaldarran emanaldi honen ostian, oin pixkat gure kulturan adibide, aroan olerkixa eta bideoklipa ikusiko, bale? Bai. Hamaika bideoklip eta 1000 kantu, baina hori baino gehiago garagu. Bizipoza naiz ni eta izan zaitezkezu, bizitza ikusteko eta bizitzeko 1000 modu. Bizipoza da aiala, baitak imets, egin irri, egin amets. Aniztasun funtzionala da nuala eta oharso aldean kokatutako mindara. Norbera berezi, bakoitza espeziala. Guztiok berdinez-berdinak ezalgara. Batzuetan, oroitzen dut nola abesten zizkidan amonak lokantak zehazkan. Ademgiko lagunekin, ibili ostean kumbia eta tangoa dantzan. Zehazkatik irten ostean bilakatu zen ume alaia eta auzoko ahotsa. Baina etorkizuna kiribildu zen eta galdu zuen bular bat eta lotxa. Egun batean izandako ainurri, egunda oihartzunaren hotsa. Bizipoza izan daiteke amona bat eta egun dira 37 elkarte. Tartean, amkil edota etorkizuneko gehiago. Orain guk jarraitu beharko dugu, bihurtuko gara indartsuago. Gure nahia da gaixotasun arraroekin amaitzea. Juneren egoak erabiliz, egan egin eta gure zeinak bizitan joatea. Horretarako joan behar bada Etiopiako utopiaraino egingo dugu. Superratxeren kapa jantzi eta bertaraino eramango gaitu. Zuk ere nahi alduzu gure abenturara gehitu? Pirata zapia buruan jantzita ere, itxasoz, marea urdina zeharkatuz, irits gaitezke Txernobilen lagunak bisitatzeraino. Aspanogi eta aspanobaz, zenbat malko, zenbat lan gaur daino. Eta Txernobiletik eginez jauzi guztiok bortzirietara, ikusiko dugu Euskal Herria bat dela, baina 11 kolore eta 1000 begira da. Edo agian dira 3, 12, 20 ala eskuka da. Bihotza sentitzea, buruz pentsatu eta eskuz ekitea ere aniztasuna da. Kolorez gain, Euskal Herri honetan ere makina bat hizkuntza badira. Banaiz, bagara eta gehiago izango balira. Hartu ongi arnasa, hemen datorreta kale jira. Kaledor kailiko gure etxea da. Hau bai parranda, afesta, jira eta bira. Guztiok elkar ulertuz, oporrak bakean igaroko ditugu. Hondartzan etzanda edo praktikatuz Gipuzkoan kirolegokitu. Baina, beroa sartzen zaigunean, urtuko gara izozkia bezala, eginik biak bat. Nahaztuko da gure jakinduria. Ingelesez autobusa ez alda bas? Bas San Filippo ere bada, eta agipaseren laguntzaz segi entzinat. Aurrera egin daiteke endankandank edo poliki-poliki. Zuk erabaki behar alduzu norri izango naizen ni? Izan dezaket drabet edo Down sindromea, 21 kromosoma edo 22. Erbiezpaindun aspanifeko aurrek ere ongi dakite egiten irri. Urrun dagoena ere, erraz gerturatzen da pausoka. 11 saiakeraren ondoren ere, irits daiteke porrota. Horregatik, irri egitea da garrantzitsuena. Ahaztu tristurak, ez ibili birauka. Mundu berri bat guztionzat, ez da gure nahia da guztion borroka. Bueno, sozio. Ederra. Ona, Oso ederra. Baten batzuk emote hotze,
Bai. Hori da. Bueno, bueno, esaten ginoen, hau da neitxeko eta biadana da muskulua eukitzia, baina beste erabateko muskulua, ez? Hori da, hemen azkenian honen atzian lan handitza dago, ekarpenak. Bai pertsona individual moduan, talde moduan, bai erakunde moduan, bai udaletxe moduan. Hori da, eta dana da biharrezkoa, dana da eskertzekua, eta, bueno, komentu duguna, ez? Pauso txikixakin da, helburu handixak lortzen die. Eta hemen nahi duna sustatu igual, oin hemendik aurrera igual da, aktivismo popular. Hori da. Egurra, danon artian lan hori itxen jarraitu, eta poliki zubi famatu hori eraikitzen goia zen, eta indartxo itxen goia zen. Hori da. Ze azkenian, bueno, gauza olako proiektuak gauzatzeko, dana da biharrezkoa, eta bueno, mundu honetan badakigu zedan, ez? Azkenian xoxak biharrezkoak izaten die, eta bueno, ekarpenak esaten duguna, pertsonalak eta erakunde edo enpresa maiatik, eta bueno, pertsonalki komentarixo itxearen igual, ikusi dutxu zuen papel honekin eta nahi duna da pixkatxo bat ezagutarazi, zela jarri bidan martxan, bazkide kanpaina bat, bueno, urrengo proiektu berrixetarako eta koltsoi ekonomiko bat eukitzeko, eta gauzak aurrera eraman alizateko. Igual gero detaile gehitxu hau emon gau, eta kanpuan begero postutxo bat egongo da, Eli eta Mamadu eta, bueno, igual gehitxu hau dakizen jendiakin nahi bozue informazio pizkatxoa gehitxu eduki. Informazioa gehitxu emoteko, eta, bueno, erakunde asko dare honi babesa moten dutzenak. Baina, bueno, gaur komentu duzue, errekako jendia dagoela bai, da errekako laguntza oso potenti izaten da, esker mila hemendik. Hotel Ormazabale gaur gabian Nikolas eta beran familiziai euren txoko bat lagadotze gaba pasatzeko, eta, bueno, horako gauzak beti ondo tortzen dira baitza eta eskertzekuak. Hori da, eta erakunde danei orokorrian eskerrak emotia, eta hori, lan handixa dago atzetik, eta, bueno, pixkate, hori sustatzeko, biharrezkoa dela, pixkate, babes hori. Lo que nos pone da el activismo popular. Hori da. Norbanako lan hori. Eta, bueno, adibideak eta, dare. Adibiden bat, entzun ditugu. Ze, adibidez, endank-endankek lelorik ero badauka, lelorik? Leloa... Me suena, ni pentsatzen dankan lelua zala poliki-poliki, osea, endank-endank poliki-poliki, baina beste lelon bat badago. Eta beran egunean uste txapelketa bat egon zala lelo lehiaketa. Lelo lehiaketa bat intzala, enterauga. Eta, irabazliak, ez dakit, hemen baton bat badago... Lelua dakixen. Lelua, endank-endankako lelua zein dan, badakixen baton bat badago? Badago baton bat? Ez? Obideiak daukan, niko nundin norakoak ero. Inok? Nik hemen, a ver, nik txuleta. Txuleta, a ver. Aquí alguien algo esconde. Hemen dauzkat lau izen Lander Chimeno, Ion Tercero, Aitor Garitano eta Jair Leonardo Rangel. Horrek, baten hemen badago, lau honetako baten hemen badago. Hemen batek. Bat, eta han beste. Hango izan beste bat. Han beste hiru. Venga, Ala, torri ona, txalo bero bat. Juga! Torri. Torri. Haupa, mutilak, zen moduz, ondo? A ver, ni bestaldian ipiniko naiz, hola asierrek behin gotzu berba. A ver, izenak esango, bale? Zure izena? Aitor Garitano. Aitor Garitano, zuria? Jon Tercero. Zuria? Lander Chimeno. Eta zuria? Leonardo. Jair Leonardo, bale. Orduan, zuek lehiaket horretan parte hartu zinuten, eta irabazi, gainera? Eta lelua zein zan lelua, akordatze esate? Esate akordatze? Me cago. Bueno, eskerra gube txuleta... A ver, itxoia, a ver. Denok, a ver, okeitzak izba, denok, batera, badugu, zer egin.
Venga. Ja, eske, barkatu, eske, oindala urte eta erdi, izen zen, eta ja beste historia batzukin mobitzen nahi. Bueno, baina berriro, oin eren ahotik entzungo. Denok? Denok, batera, dugu, zer egin. Vale, hori da, gaur egungo dankan lelua hoixe da, eta bueno, gero txo da jungo zati ikusten, boltzetan eta lelo hori jarriko da, eta egunen baten ez dazu kamisetak etatzen da emoan, Iron Maiden, no? Dankankakoak eta goitxu leluakin, eta bueno, holako gauzatxoak, ez? Torroan, hau da, adibide garbi bat del aktivismo popular. Gero, desinflatzen junti, eta horregatik holako ekitaldixak eta pakeleko jan otra vez al... Bueno, gainera, komento dozkuenez, lehiaketa esan bergara maian, osea, helduak, umiak, eta azkenean zuek, irabazi. Premixon bat ere monsotzuen? 50 euro. 50 euro? 50 eurazo, ojo. Eta, bueno... Nora junzien? Tximeleta? Tximeletara, ero PlayStationen dako jokuren bat, zehose seguru gaztau zinutela, ez da? Danka, emanin jau. Bueltau? Bueno, a ver, txalo bero bat, Aktivismo popular. Txalo bero bat. Bueno, oin dankan nahi da bena da, zuekin dako detaile horren atzian, zuei be detaile txo bat. Hori da, oin bueltan, oparitxo bat emon jau gure lau artista honei, eta hori, lelua daukan poltza, eta ustot barruan CD txon bat edo badagola. Me lo quitan de las manos! Bako izan dako holtza bat, eta biziposako DVD-a, bale? Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen aportazioagatik, eta... Ta segi, lehiaketetan parte hartzen, segi, baina gero gogoratu zeitzen dozuen, Hori gero ja nausixia zanean pasatzen da gauzak astuta, baina, onjokan. Bueno, ala, eskerrik asko. Bueno, badoia aurrera... Nafio, zer moduz? Ondo? Dodoia? Itzak eta botako ginu zela eta komentatzen duen. Baina zehaztu jaku. Hombre, gaur aurkezpena zauan. Zehatik etorri gaun, naho ze... Gainera hori, esan privilegio batzu zatela. Atzo uste dut horeretan, renterixan... Bideoklipan presentazioa izen zen. Petit komite. Gutxi batzundako. Los elegidos. Hori, eta gube espentzau. Atzo azkenen gorduan, da, a ver si va a parecer algo censurable. Hori da, eta, bueno, ikusi dugu, baina, hoixe, komentatzen ginuan, endan-kendak gutxi gora bera hemen garenok, geixenok ezautzen dugula, bideoklipa gutxi gora bera da presentazio karta bat bezala, ez da? Elkarte hau beste leku batzutan ero ezagutaraztera emoteko, edo, bueno, ezagutzera emoteko, beti esaten dana, una imagen vale más que 1000 palabras esaten da, ez da? Hau... Jarriko bideotxua, da hori da bideoklip bat, Nikolas agertzen da beste neska bai, barkatu izena ez dut gogoratzen, da gero, lehen esan ditugun aktore famatu horrek. Hori da. Eta bukaeran, elkartian funtsa esplikatzen da ben, beste aktore mini batzukin eta badago beste seksiño txikitxo bat. Mesutxuak botatzen dira, bideoklipan. Bizkatxo bat dankan funtsa jasotzen den bideoklipa eta elkarrizketatxo batzuk. Disfrutau. Ega.
zerua pausatu dadin hortzi mugetan, biharamunak ez natu zaizkigu, bihotz bat eskuetan. Argiz jantzi den irifar batek, aupegi asko marazen ditu, erritmo berriz bultizen gara, entzun eta sentitu. Garion, gario! Jokon jal, Invokaton jal de fle, invokaton narin jal, sik mene sik mana, siposa, yaman na ve ino fok de ruf refrigo. Begin! siposa. Danza egin ikasi jolastu, elkarrik handik jaso eta elkarrekin aberazu. Elkarren ulertu solastu, elkarrin eman eta gero amarazu. Danza egin ikasi jolastu, elkarrik handik jaso eta elkarrekin aberazu. Elkarren ulertu solastu, elkarrin eman eta gero amarazu. Elkarrin eman eta gero amarazu. Aizu, odei, baldak izu zer den nankan elkartea? Bai, jakizu. Duela gutxi egiten duten lanari buruzko bideo bat ikusi nuen. Euskaldunez, Senegaldarrez. bai, Euskaldunez eta Senegaldarrez osatutako elkartea da. Kulturartekotasuna eta Senegalekiko lankidetza bultzatzeko asmoz sortua. Gauza asko egiten dituzte elkarrekin ikusi alduzu zen mudal polita marraztu duten? Bai, bihotz bat itzali eta arte obra bat piztu da. Zeinen ederra. Kulturartekotasuna, lankidetza... Bai, hitz ederrak dira. Baina batzetan zaiak irikatzen. Bai, ez pentsa, neri ere kosta egiten zaitu lertzea batzuetan. Jaso eta eman odei. Eman eta jaso. Hartu pelota hau. Ba, ikusten dut pelota bat, borobila, Baserria hau. Nik eman dizu dela zurekin partekatu. Dudala. Bai, eman didazula eta nik jaso dudala. Tori, Tori zer ikusten duzu. ba, pilota eman dio dala eta pozik dagoela. Zer sentitzen duzu. Ba, lamine horren pozik ikusita nik ere poza. Jasotzen duenak ere poza sentitzen du. Eta ematen duenak ere. Hori da, elkartasuna, lankidetza... Nik zuentzat, zuek neretzat, nik zuen gandik eta zuek nigandik. Danken, poliki, poliki. Dankan, poliki. Tori piloto de. Mi esker, Emi berriro. noski, Tori. Eta horrela, noiz arte? Horrela beti odei, beti. Bueno, ba... Politxa. Oso politxa, Ez tozu esango hau hemen ez dagoela talentua, Hollywooden baino gehiago. Hombre, mesedez. Bueno, ikusi dozue, elkarte pilo bat, horra hartze zienak, danei eskerrak motia, berriro. Eta bueno, ba... mesua, ez? Elkarren gandi jaso. Hartu, emon, disfruta. Elkarra beraztu. Mezu oso politxak, elkarkidetza, eta, bueno, ba, azkenian, ba, endank, eta biziposa elkartiak dabizten lana itxen, Bueno, ba... Komentatzen joan agero bai, bazkide kanpainan asuntua, ba, komentu duna, proiektu guztion edanak aurrera eramaten jarraitzeko, gauza berrixak itxeko, ezagutarazteko, ba, beste leku batzutan,
Ba, bueno, aparte de aktivismo popularra lehenen komento duna pizkatxo baten plan, nola guaz y tal, ba, bihar izaten da, bueno, koltsoi ekonomiko bat, ero, bueno, gauza martxan jartzeko, ba, dirutxo bat, ez? Eta horretarako, ba, bueno, endanketik, bazkide kanpaina bat jarriko da martxan, parte hartzeko modu desberdina die, ikusiko zue horre folletuetan badare kuota desberdin batzuk, ba, 60-80 euro, gero hartu leike parte bai ekintza desberdinetan, ba, puestua jartzen danean materiala saltzen, ero tombola bat ingino danean, ba, materiala lortu, ero boletua saltzen, bueno, bakoitzak beran erara, baina, bueno, ba, bazkidetza kanpaina bat sortuko da, danon artian, ba, Baton batek nahi badau hemengo zera bat hartu eta bere ezagun familitxakon bati eraman pixkat hau zabaltzeko, bai eskertuko da. Eta informazio gehiago nahi izan eskero, bueno, gero maitxo bat egongo da kanpoan eta hitz egin Eli eta Mamadukin eta informazio gehiago. Hori da, edozein momentutan kontaktau, ze gainera, endankendak gero eta gauza gehiago eta... Proiektuak, elkarte txikixa, baina proiektuak emoteu geroz eta undixauak diela, ez? Oindala gutxi komentatzen zen, pizkatxo bat batuketa batin zebela ze proiektotan da zen bateko ekarpenak inzien, eta oso ekarpen undixak indie, eta benetan ara juten ganean, jonguarrera jun izan ganean, hango jendiak, hemengo jendiakiko daukan eskerrona, da brutal. Brutala, dakixerako, hemen itxenan esfortzua, eta han indien gauzak ze suposatzen daren olako herri txiki baten mailarako. Eta, bueno, hori be jakina da, baina hemengo ekarpen bat txikixa izan arren, geroan biderkatu itzen da. Han emoten dau, bueno, hori, onditxu itzen dala, ze gauza pilo bat inleizke. Eta, bueno, animatzia zuei. Egin zaite bazkide. Hori da. Eta, bueno, pizkatxo bat distendidu eta bukatziarren eta lehena komentatzen ginoan hizkuntzekiko errestasuna, zailtasuna. Roberto adibidez, hizkuntzekin da privilegio bat eta oso nigen kanbio pizkatxoa gehiago kostatzen gata. Orduan, nahi duna ikusi haber, zuek erosela zabizten. Orduan ingo jokutxo bat. Jolastxo bat ingo. Igual umiekin, zaeten umiak, bate parte hartu nahi dago hemen Senegaldarreseko hitzak eta euskara. Venga, etorri umiak. Etorri zaten gaztetxuak etorri eta venga, jolastxo bat ingo zuekin. A ver, que listo sois. Hori da. A ver. Eskilera dare, hemen gure ion eskaladan aditua, baina... A ver, asuntua da. Gu hemen ibiliga totokeixa mordo bat esaten, auta bestia, baina noizian behin txak bota ditugu Senegaldarrezero, zererrezero hitzak bota ditugu. Adi egon zate? Adi egon zate. Edo erdilo, adi egon zate? Esan dugun da nahi, esate adi egon, Zeoz igual osuena, algo osuena. Orduan, aurrera, pixkat aurrera txua. Galderak ingotzu eu, eta euskazue 3 aukera. Hori da. Eta 3 aukera horretatik bat aukeratu biozue, bueno, saete pila bat, orduan ningu eliminatoria. Bate batzuk aukeratuko zue bat, bestatzuk aukeratuko zue beste bat, beste batzuk beste bat. Adibidez, batzuk pentsauko da, nik uste dut, eta bat emateko aldin badaki... Aldin badaki, bat ematek isilik, Bai, bueno. Hemen arrainazko da, Bale, dinot. Orduan, hasiko ga, errezetik, saiera. Hori da. Mikrofonoa zuko, bale. Orduan, lehenengo galderia. Honekin ezeko. Nola esaten da, zererri hizkuntzan, zer moduz? 3 aukerak emagotzu dugu. Geldie? 3 aukera. Nafiu, nongola, nomola. A ber, nafiu pentsatzen da denak, rorro onduan. Zeine pentsatzen dau, nafiu dala. Zeine pentsatzen dau, nongola dala. Nongola pentsatzen da denak, ona. Seguro zarete? Eta baldin bada nomola? Nomola izaleike, Seguro, danok... Danok pentsatu zuen nafiu dala. Oin de repente danok horra jungo zate berriro. Gu ez dakigu, Nicolás esan biakozku. Nafiu, zer moduz? Está bien, sí. Vale, venga, lehenengua. Bueno, seguimos. Geroz da zaiagoa izango da. Baldakizue, Bergaran oso famatua den Senegaldar baten izena zein den. Bergan dago Senegaldar bat, eta dauka izena. Alejandro. Alejandro? Alayi, ero albanderado. Zeine pentsatzen dau, Alejandro, nere ondora. Seguro zare?
Senegaldarra eta Alejandro dauka izena, oso ondo. Oso ondo. Zeiek Alayi, matematik ezautzen dau Alayiren bat. Alayi pentsatzen da dela. Nere ondora. Beti ez da nere onduan izango erantzun zuzena, hori garbi euki, Eta albanderado pentsatzen da denak, erdira. Zein pentsatzen dago albanderado, izan dikela? Albanderado igual zure kantzontzioa, gaurkoak. Alayinak. Alayi kantzontzioak albanderado. Ez, Jon, sentitzo da, eliminauta. Erantzun zuzena, Alayi. Alayi, ezautzen dugu, ez dakit dagoen gaur hemen. Etorri da, estan etorri. Eskerrik asko, Jon, parte hartzeagatik, Hay que arriesgar, en esta vida hay que arriesgar. Hori da, ondo jokatuta. Venga, beste bat. Nola du izena gaur abestu duen abeslari senegaldarrak. Napo, Nicolás, Eronovita. A ver, Napo nerekin. Napo Rorrokin. Napo nerekin. Napo? Napo. Ez? Nicolás nerekin. Novita... Eta Novita... Novita itxura dauka, eskat. Ez, hombre, broma. Ez, horia. Bueno, atente gonzate, Bueno, nahiko ondo. Nicolás, ane erantzun zuzena. Vale. Venga, urrengo galdera. Endanke elkarteak Senegaleko zein herrirekin du harreman estuena. Durango, Dakar, ero Jongwar. Jongwar pentsatzen da dena, nerekin. Dakar pentsatzen da dena, Rorrokin. Dakar Senegaleko herri oso handi bada, Senegalgo hiriburua da Dakar. Eta Durango uste Casamantzen zegoela, ez da mamadu? Durango Casamantz, ez da? Ez? Danok Jongwar, benetan? Bai. Seguro. Jo, hone listu haitxuk, No, vale, asmatu dabe, jo ne guarda. Nik uste honek errezak. Bueno, hau zane tanda erreza, ez da? Bat falta da? Bat falta da. Tanda errezeko bat falta da. Hau ez da erreza. Senegalen edaten dan infusino bat. Kaldi motxo, kola ka-o, ero kinkiliba. Kali motxo nere ondora. Kola ka-o nere ondora. Eta kinkiliba eserita, oza, isertzeko. Kinkiliba pentsatzen da denak eserita. Eta ben gudano bagoiaz da zuek hemen atzalderarte. Hala. Vale. Venga, ondo. Bai, ona, asmatu da. Vale. Erreza bukatu da. Empieza a complicarse la cosa. Bueno, igual zela zaildu ingo dan asuntua, eta esan biharrian igual zurekin, nerekin, beste leku baten botako galdera, erantzunak eta bakoitza bustitzeko, esateko berak zepetat. Bakoitza, porque, claro, bat mobitzen da, eta beste danak ardixen moduan, ez da? Eta ez dakit hori oso legala da. Bueno, nola esaten da, maite zaitut zer errez. Bat, nangatez, bi, ne aldek, eta hiru, nop nala. A ver. La papela erakutzi bal... A ver. Eurei, a ver, zu zein pentsatzen duzu. Nangatez, nahi aldek, edo nop nala. Txun. Zu zein pentsatzen duzu. Bat, bi, ala hiru. Hiru. Hiru ona. Zuk bat bi ala hiru. Zer bagarrena, hirugarrena bai? Vale, zube horra. Zuk bat bi ala hiru. Hiru. Bat bi ala hiru. Bat. Ona. Bat bi ala hiru. Bat. Bat bi ala hiru. Bat. Bat bi ala hiru. Hiru. Beste aldera. Bat bi ala hiru. Bat. Hiru. Hiru. Nahi aldek. Bat. Inok ez dago keratu bihar, Bat. Nahi aldek. Bat. Hiru. Bueno, indou kriba txiki bat. Kriba txiki bat indou. Ez dara danak talde berdinean. Orduan, zein da erantzun zuzena? Nicolás, zein da erantzun zuzena? Nop nala, hirugarrena. Hirugarrena, zuek hemen. Eskerrik asko, zuek. Eskerrik asko parte hartzearen. Hemendik. Bueno, ya... Ondo. Galdera zaien
txanda lehenengo galderakin ja... Kriba. Bueno, eskerrik asko partiatzagatik, klaro baietz. Bueno, a ver. Zaildu itxen da asuntua. Nola esaten da, goiara, kutsara, zererrez. Bai, goiara. Eta aukerak die, kubu, kudu, ero kugu. Berriro, kubu, kudu, ero kugu. Bat, bi ala hiru. Bi. Ona. Bi. A ber, baina pentsau pixkat, ez da zetan batek esaten da, bueno, zuek ikusi, baina beste aukerak izan leizke, Bi. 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 Bai eta zertau. Bi, esan biozu. Bai. Bi. Oin imaginau, eta espada erantzun zuzena? Benetan, berriro pentsatzeko aukera mongo dotzuegu. Ze espada erantzun zuzena, danok basoiazte. Eta ben geratze jau bestela galdera. Seguru zarete danok bigarrena dala? Seguru? Apuestu... Todo o nada. All in, esaten dana. Zela esaten da? Kutsara. Kudu. Basmatu dabez, txalo bero bat. Vaya nata. Vaya nata, ondo zabizto. Baina, a ver, pizkatxo bat arriesgau inbida, bizitza honetan pizkatxo bat arriesgau. Hori da, Arriesgau izan, claro, lehenengua, Bai. Ojo. Bai. Hori egisa da, honek, bueno. Venga, badoia. Zela esaten da, zererrez nola duzu izena. Eta aukerak die, elamin, zinda, txibau, Bat, nam noe, bi, nangatu du, iru, nungu fande. Bat, bi, ala iru. Berriro, nam noe, nangatu du, nungu fande. Bat, bi edo iru. Bat. A ber, etorri hona. Bi. Oso ondo. Hori, ai, jugandotela. Bi. Bi. Bat. Bueno, beste kribatxo bat indou. A ver. Nicolás Mesedes? Nam noe. Lehenengua. Ega, eskerrik asko. Bueno. Zema geratzen die, 6. Eta bi galdera. Ondo dago. Bale, zela esaten da, eskerrik asko zererrez. Hau, aloro egon basate. Aipatu dugu, Lehenengua, Dakendorn. Bigarrena, Diokondial. Hirugarrena, Diokonles. Bat bi ala hiru. Bi. Arriesgau. Bi. Hiru. Bi. Uy. Ausarta. Oso ausarta. Bueno, hau badakigu. Ez da me la sé. Bat behintzat badakigu. Bueno, erantzun zuzena bigarrena, Diokondial. Bueno, etxalo ero bat, Segilitzen da bat. Bai. Azkena geratzen da. Zela esaten da, zererrez, goxua. Ero ona dago. Ze goxua, bai? Eta aukerak, afela, alila, eta ajula. Bai? Bat, bi, ala hiru. Bat? Segian? Hau azkenengo galdera izan da, emongotzeu aukera aldatzeko? Venga. Afela.
Zuek uste baietz? Ondo pentsau dozue? Matematek aldatzea nahi dau? Ez? Hola geratzezate? Seguro. Seguro. Bueno. Eta erantzun zuzena da? Afela. Txale bero bat. A ber, baina ez da bukatzen hemen gauzia. Oina, asertu dozue, baina dana ez da... Oina, asertu dozuen gauzekin, zeo zein biako zu, Hori da, hitz bakoitzak, asmatu dozuen hitz bakoitzak... Atzian letra bat. Letra batekin hasten da. Bai? Aber, dare bi tako, orduan, tako bakoitzakin hitz bat osatu biozue. Hartuko igual 3 eta 2, eta itxeko talde bakoitzak hitz bat inbiozue honekin, bai? 5 letrako hitz bat, eta hemen lurrian jarriko igual. A ber, animatzen zate? Torri bi ona, venga. Bi ona. Pero 3, vale, venga, 3. Venga. Vale, eta honekin, zue bixok. Venga, dauka zue, behitu, Asier da bien, itxen da bien bezala, dauka zue let... Bai, klaro baietz. A ber, ze asmatu aldo zuen... A ber, 5 letra horrekin ze asmatzen. 5 letra horrekin zein leiken. Izan leike. Bai, izan leike, bai. Izan leike. Vale. Erak 5 zela dien, bakoitzak letra bat hartu. Eurak, zue bakoitzak, pasau aurra eta bakoitzak hartu letra bat. Letra bat, zube bai beste bat, eta ipini horra begira. Hola? Rorro hartu zu. Txoin, da, hobeto, ona, torri barkatu, torri pixkat ona, gero zu berei jarraitxuta, zu, hemen, gero zu epixok, lehenengo hau, hola, eta hola, bai? Ba, bueno, bukatzeko, eskerrik asko da noi etortziarren, entank, poliki, baina gelditu gabi, bale? Animo eta eskerrik asko, eta soiaztenei Senegalera. Geizki. Barkatu, oin bai. Ega, eskerrik asko. Eskerrik asko, da noi etortziagatik. Aupa. Mundakako portuan, zigarro bat